Naiz kapitan pilotu, naiz kapitan pilotu, neri berzai obeditu, ha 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 ha! Itxasuan ibiltzen diren langilei itxas gizon deitzen zaie, baina itxasuan ibiltzen diren emakumei nola deitzen zaie. Hiztegian ez dago olako hitzik, hizkuntza ere sexista da. Badi, gaur itxas emakume bat etorriko zaigu saiora. Itxasuan bizi izan da eta itxasuan lan egiten du. Ni naiz kapitan pilotu, ni naiz kapitan pilotu, neri berzaito beritu, ha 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 ha! Kaixo lagunak, eguerdion, eta ongi etorri izaz, ze moduz? Ondo, kosinatzeko prest? Bai, koguakin. Bai, koguakin, ze ona. Dagoneko kapitaina altzea? Oaindik ez, pixka gehatzen zait urte betetxo, baino baina ez bidian. Aizea, bidian. Bai. Ados, eta ze, 10 urte itxasuan bizizela, hori ala alda? Hori ere egila da. Bai, itxasneska, bai. Itxasneska, sirenita bat inda zaude hor dut. Bai, pixka, eskamakin da. Katxila, hau da, hau zaona. Bueno, gaur elkarrekin ikusiko zuen lagunak. Ixokin tartarra prestatuko deu, gero maionesa berezi bat, eta edamame batzuk lagungarri bezala. Adi lagunak, gaur itxasuan ibiliko gehata. Bueno, lagunak, eta izar, garatuko izuet, pausuz nundin noa ibiliko gane arrezetakin. Esan dizueten bezala, hemen tartar bat ingo dugu. Eta tartarra normalen izatea, arraien bat, oharagien bat, normalen gordinik, mostuta txiki-txiki, eta gero marinatu txiki bat eramateu. Kasu honetan, izokinak ingo dugu. Eta izokina ingo duguna da, basalak endu, espinatxuak endu, laukitxuak prestatu, eta gainuntzeko osagaiekin nahaztu bakarrikin behar dugu. Hemen dakau tomate lehorra, dakau aguakatia, arrautza egozingo deula, siapia, limoia, soja, eta lusoker ospinduak, eta hemen xibuleta pixka, tipulina darra. Ingo deuna da, esan deun bezala, arrautza egozi, dena txikitu, eta marinatzen utzi pixka soja eta limoiakin. Hoi izangoa, gaurko plater, printzipala. Eta izangoa, brioch edo kruasanan molde baten barruan jungoa. Bueno, barruan, gainean. Honekin ingo deuna da, ingo itugu tostadatxo batzu moztu, gorrituko itugu sartailan, tostatosta inda utziko itugu, eta geho gainean jarriko izkeu, ba, pintxito batzuk ingo ditugu, izokinana. Bale, hau lagungarri bezala abeitu, hemendikan bai maionesa bat prestatuko dugu. Ingo duguna da, arrautza limoiakin, maionesa bat prestatu, eta maionesa horrei ere bai botako izkio amuarraian arrautzak. Bale, gero, maionesa horrei, behin erabili duguna, ja pixka botatzeko horrek, baita ere botako jau, hemen dakaula kintxilla. Kintxilla da, saltsa pikante bat, nahaztuko diogu, eta puntito batzu jarriko izkio gainean, ba lagungarri bezala. Bale, eta hemen dazkau edo mamiak, ingoitu egosi uretan, bestei gabe, egosi ostian ingoitugu iragatzi, eta hemen ingo dugu alinito bat, dala, sesamo lilua, ospina, baitare soja, lima eta sesamoa. Horrekin emulsio txiki bat ingo deu, eta gero ingo ditugu edamamiak alinatu, eta lagungarri jarri. Pikoteo berezi bat izango dau. Ados? Perfecto. Itxasuniteko aproposa. Bai, era bat. Osagai desente behar ditugu, baina beti irauteuen osagaiak dira. Bueno, eta hau esan da lanien hasi behar geha. Eta nola, nazketa udena txukun-txukun jarri berdeu marinatzen, honekin hasiko gea, ni jarriko ditut edamamek egosten, eta zukun gozea bai aguakate, eta bai tomate, eta udana txiki-txiki egiten. Ados? Perfecto. Txiki-txiki, laukitxuak, bale? Zozek topatzeko ere bai bertan. Ados. Bueno, eta honekin batea mingaina eman behar dio, bale, izar? Ados. Bueno, kontai guzu, kapitaina bilakatu behar zehala, kontatu nola zauden guantxe? Ba, bitu, guantxe bertan ikasketak bukauta, bai. Bukatu nitun otxailan. Zerren ikasketak indituzu? Ba, bitu, initun puentekuak, ba, patroia izateko, hortan saiatzen enez, patroia jaba naiz, baina kapitainan nahi dut bukatu. Puente da, goian juten dana horre, ez da? Goian hor makina guztekin, da dan kontra. Hori da, ez da zubi bat engaina, hori da. Agintzeuna. Agintzeuna, alegria, bale. Eta, geho, ba, hoxe, bukatu nun ikasketa hori, praktikak iten egon naiz katamaran batian, eta, ba, bueno, esan nun, hola segiatzen naiz?
Ez. Eta makina ikasten hasi nintzen. Jope, hoi gutxi bali. Eta oain jefa de makinas izaten zaiatzen nahi naiz, praktika falta zaizkit. Vale, vale. Beste urte-bete dorrela. Eta geho, ba, espero, et berriz ikasteko gogoik esartzea, porque lanian hasi berdet. Bueno, así que... sartuko zaizu, sartuko zaizu. Ni guen dikane, batzutan ez dakit ez da zena eten izan, oza, sea, que tokatuko zaizu. Zezan bian izun. Eta hor duan, nahezu, puente, kapitaina izateko, baina makinak eta geho, horko... Itxasuntzi bateko dana esautzia ondo etortzea kapitain izateko bai, ezta? Claro, a ber, nei pixkat arrarotzat hartzei ez, azkenian zuk makinas ikaste bazu, makinas ikaste zuta, punto. Bai. Nik biak ikasitut, bai zubila eta bai makina. Orduan, hortako hori zertako, ba, barko guztia kontrolatzeko. Nei, ba, biharko gunean mekaniko bat etortze bazait, esate bai, pieza hau aldau berda eta ez dakit bai. Zemat patu berda, ba, nik zoze jakin gutxinez, ezta? Hoi da, base bat eukitzeko. Ta geho baitare, ba, neska munduan, ba, ez daulak hain errez, así que, oixe, baitare, bi titula eukita, joe, ba, ateke jo irekita baitare. Dudigabe. Eta esan desuna neskana, zer da, beti bai izan da gizonezkoen lan bat itxasua, ez da? Bai. Emateu emakumezkoa, ba, bai zaregileek, eta bai beti moilean, da beste gauza batzuk iten, baino itxasua beti gizonak ateaia normalen, ez da? Bai, hortxe zuk, egi galanta esan dezu, itxas emakumia existitzea eta existitua, baino beti moian, ez? Ba, saria, konpontzen... Eta eskerrak. Salazoia iten, jana, bueno, hori dana, ez? Azkenian, elemento fundamental bat izan da, arrantzan, baino barkuan ez gea oso ongietorriak izan. Ja. Orduan, ba, horrexigatik amaitaren bi titulu batean nahi izan ditut, ba, biharko gunean ja... Errexo eukitzeko, ez? Bai, beti gaina motxilean gauza gehiago balin bazkazu, gehiago bali jozu. Hori da. Asi que, hoxe, hori zaiatzen nahi neziten baitare, eta geho, nere sare sozialetan pixkaterak uste, ba, emakume baten bizitza itxasuan. Arrantzan ez, porque arrantzan ezin izan dut zartu, baino bai, ba, bueno, navigatu indet, eta, bueno, erakutsi alde hori, eta, ez? Eta, arrantzan profesionalki ez, baino, nibak izure osaba eta oso txibizalia, dialatazta gijutezean ez honoi txibita. Bai, pixka, bai, familia guztia arrantzan mundukoa, gila esan, eranai arrantzan da hon, nire eta guantxe jubilatu da, nire osaba ibilizan, osea, bueno, nire familia guztia. Dana guelta, bai, bai. Tani naiz, lehenengo neska, orduan, ba, a ber, muturra sartzen hortxe. Hortxe, atek behintzat irikita azkazu eta eurra eman. Oso, bai, bai. Bueno, eta zuze aski zertan nahiko zenun lan egin? Gehio nahiko zu, bai, puentian in lana, edo gustako zitzaizun, guan katamaran baten ontzean bezala praktiketan pixkat turistekin o jende... batzun barko keramaten, edo nahi oso arrantzan ibili. Babitu, nik azkenengo bi urte hauek pasaitut turistekin da ondo, guai, baino nahi dut, ja, ba, papeleta guzti horiek aldatu, ez? Gustako ez daiten, ba, makina sartu, eta hemen, ba, guapa ikustia zu bezala, ba, baitare naiz, buzua jarri, eta lokatzez betetzekoa, orduan, nahi grasan sartzia eta eskuzikinak eukitzia eta dana, baitare gustatzen zait, orduan, barko batian, eta gehien bat, arrantza barko batian gustako zitzaitela, sartzia makinatan, ba, adrenalina hori gustatzen zait, ez? Seguna. Bai. Eta arrantza barkoen barruan, ba, akizu hor, bajura, altura, indiko, de bai, leku asko daude, eta bai. Modalidade asko. Bai. Zerretan ibiliko zinean gustoen? Ba, egia zan altura. Alturan. Bai, egia da, ba, hori, lau hilabete oteziala, ba, kampuan, eta beste lau hilabete hemen, da horrela zua zela, ba, ez da kasula estabilidade bat, ez? Kampuan demo asko otezea, eta gaina otezea itxaso zabalian. Eta nik igual okerren eramango etena da, ba, segurtasun falta hori eukitzia, ez? Azkenean lau hilabete dia, ba, gizonen artean da zuzean eska bakarra, eta ez zaude babestuta, ez? Baina, ez da, bakat punto hori naeten aprobatu, eta, bueno, ba, aurrea, eta bixen. Ona, ona. Bai, bai aurro no hautatzen. Boltxo hori jarri zutena, bertara bai. Bota. Bale, eta guakatere bai. Eta guakatere bai, eta nik izokina ere bai botako, eta dana botako dut, eta hortxe marinatuko dutena elkarrekin. Bale. Bale? Bale. Ondo. Ados. Eta, bueno, eta... zuk itxasuan, esan dezu kampuan igual seguridade falta eukiko zendula, baina zu amarrute itxasuan bizizea, izan zea. Claro. Nola izan da bizimodu hori, nundik noa ibilizea, eta nola bizidoa umetxo bat itxasuan amarrute? Claro, hoi ez berdina. Zenbat urtetik zenbat urtea bizi izan zea itxasuan? A ber, ni itxasuan, ja, nire lehenengo navigazioa izan zan, bilabeten eskala. Baino, getaitik kanpo eta mendik kanpo taidana, ja izan zian, Amar urtetxo. Claro. Ez berdintasuna familioak inbizin itzala.
familian bizita, ba, beti dago babes hori, ez? Eh? Egei ema tume bat izan da, ezberdintasun nagoen izangoana da, ba, ez detela gurasoikan eukiko, ez det lagunik eukiko, ez det ezagunik eukiko. Bueno, eldu hain zaia, eh? Eldu hain, ahi, baino, ahi, beti itxasu zabaleko hori. Hala da, bai, bai, baino, hola xe azizan, nera itan amets batekin, eta hori, ba, nera ma jarraitu zion, esan zu, ma, venga, aloloko, aloloko. Aloloko, eta nola izan zan amets hori, nundik noa ibilizate, zein dezu amar urte horietan? Ba, nere gurasoak erosi zuten. Bai. Nere gurasoak erosi zuten berero txikitxo bat, ba normal, ba asteburutan hola bueltatxo bat emateko eta kontuatu zian astebururo bertan zaudela, ondo pasatzen zutela, gustatzen zitzaiela navegatzia eta dena eta azkenian ba nereitak esan zuen betu. Aime este gustatzen zait, ingo deuna alkilerreko etxia laga, kotxia saldu, Zaskauna horro danak, ba, barko batean inbertitu. Ekipatu ondo, ez da? Hori da, eta belauntzi berri bat hartu zuten. Ados, ados. Eta belauntzi berri horrekin... Aproposagoa bidaia guiteko, ez da? Aundillo, segurtasun gehiokin, ba, bertan altzan loin, ze beste belero txikian altzan loin, baina bi pertson altzat. Baina ja enfokatu zuten, joe, ba, famili bat sortzeko moguan, ez? Baina, klaro... Nolako belauntzia eta zaige hitzeiten? Aige hitzeiten, 12 metroko belauntzi bat. Vale. Ez dala oso handia, baina daikua familitxo bat bizitzeko, umeekin, daiana. Eta, boixe, gustau zitzaien, erosi zuten, eta erosi takeo esan zuten, male, guazen aurrena probatzea. Eta zizian probatzen, da justo ba salto handien aman bertzutenian, ba, peninsulai huelta aman daiana, ni jaion izan. Eta orduan esan zuten, bueno, a ber, guazen pixka frenatzea eta ikustea ber alabak, oza, ni, oitzen itzan, eta arazoik amanekan ba, barkuan bizitzeko, eta edana, eta aurrenengo momentutikan, ni nintzen aurrena, barkua. Ikusi zuten oitu nitzala, ondo eramaten nula, eta horrelaxe baitaren eranaiakin jaio zan, oitu zan, gustau zitzaion, eta azkenean ume batei oitze bai oso txiki-txikitatikan olako bizimoura. Oitximua zuetzean bezala, bakoitza, no? Bai, ez izu pega ijartzen, ez izu pega ijartzen, eta holaxe izan zan. Oinea makaskotan esateu, bakizu esateun, esateu, joe, ba, eske, ez dakit noa jumogeta, joe, ba, umia ez dakit, eta esateu, umia beti amoldatzea. Gurasok gea ez gehanak amoldatzen askotan leguta, ez da? Umia ematen bazu eta jateko balimakata lota, ematen baiozu eta geho ja enaman titi jartzen bauta, bueno, ume hori da gustoa, edo non. Hori inderamak esatezun, Atlantikoa gurutzatuta geho, lagundanak esateziola, joe, eta zuk umia nola eraman dezu, eta oitu itezan, ez da gizet, azkinean enamak esatezun, bildur gehionekan ni? Umia baino. Hala izatea, hala izatea. Ignorantzia... Osugo bere bildurrak, haber segertatuko zaio umia, hemen umia dago. Gustoa, gustoa, gaina gurasokin baldin bado, ja arropatuta dago. Listo, bai, eta etxian. Azkirean barkoa gure etxia, zan. Haure bai, ara, ez da? Bai, tori, hemen kendu izun, nik zera guen ja. Bota bernillon lima, soja, ja bere efektua egiten juteko, eta geho ja botako izkio. Ah, arrautza hori bai, egosten jarriko, ja. Zeratik, arrautza geho txikituta, bai, jarri behar dio. Hemen txekarrikoet ur pixkat, bakizue arrautza, eh? Jartzen dugu uretan, ure pelian, irekiten asteanetikan, 8 minutuan inda egongoa. Orduan, jarriko dugu ure pelakin, jarriko dugu martxan, eta ireki ostian 8 minutu barru, listo egongoa. Hoi betu, bota horrakazu organikua, bota vale. Bertara, eta eskua garbitzen jun, eta hau, bideatu egunez, jungo geha erreportai bat ikustea. Eta zehazki jungo geha, poke batzuk ikustea, eta ikusiko zuen zer leku behar da, eta zer poke goxua prestatu izkiguen. Joazen bertara. Egunon, Joseba, zelan zaude? Gu Maitan eta Inigo gara, gaur Getxora etorri zara, Algortako etorri bidera, gure proiektu txikia ezagutxera, mi poke. Mi poke proiektua, Maitan eta biok ireki genuen 2022ko urtarrilean, beraz laster egingo dugu ja bi urte, eta gure eskaintza gastronomikoa batez ere poke bolak dira, baina ere daukagu giozak, eta postre berezi bat aipatzeko donuts azukrerik eta glutenik badira. Bueno, eta orain kontatuko dizuet nondik datorren pokaren jatorria. Abidez poke hitzak, jaboieraz, mostu esan nahi du. Eta horregatik, pokean sartzen diren osagai guztiak mostuta daude, txikituta daude. Baina egia esan, Euskal Herria duten pokea badaukala hawaiar eta japoniar influentzia.
Kokaren ideia nagusia jagoitik dator. Egiten zena zen, arrain guztien hondakinak txikitu eta bol batean marinatzea soja eta sesamoarekin. Eta geroago, Japoniatik, arrozaren eta algen ideia sartu zen poketan. Bueno, eta arain, gure historia ezagutu ondoren, joango gara mi poke berezi bat egitera, ea gustuko duzuen. Gaurko pokea, exotik deitzen dugun pokea izango da, eta aurkeztuko dizkizuet osagai garrantzitsuenak poke honetan. Exotiken, oinarria izango da arroza zuria. Gero beti ipintzen dugu pizka bat soja, eta eramaten dituen bi saltsak, direla trufa eta teriyaki. Mi poken adibidez bereizten gaituen gauza bat da kalitatezko produktuak erabiltzen ditugula. Saiatzen gara alden neurrian bertako produktuak izatea. Adibidez, udan badukagu Berangoko lagun batzuk, Mimenaga baserriti pepinoa adibidez ekartzen digutela. Izokina ere Bermeoko enpresa batekin. Geroago, aukeratu behar da beti proteina, eta poke honetan egoten da izokina eta atuna. Gaur egun jende gehiena, etortzen den jende gehiena badakilean nondek datorren janari mota hau, jagoitik. Baina egia da, lehenen urtean, bezero askok galdetzen zutela nondik zetorren janari mota hau. Gero badatoz hiru topin normalak, direla oliba berdea, txerri tomatea eta tipula morea. Pokebolaren berezitasuna jaren erazterra dela da eta aldi berean osasuntsua ere bada. Eta amaitzeko gure premium osagaiak izango ziren krema gazta eta wakame alga. Mipoken, produktuaz gain, ingurumena zaintzen zaratzen gara plastikoa esartzen gure lokalean. Gure ontsi guztiak birziklagarriak dira, adibidez. Azken ikutua izango zen sesamo beltza eta zuria. Joseba, bueno, eskerrik asko bizitagatik, hemen daukagu gure gaurko proposamena, ikusten duzuenez itxura polita eta oso gozoa, eta nahi baduzu edaztatu, badakizuen hon, etorri hona algortara, mipoken, eta eskerrik asko. Agur! Ona, bigote, ona, egitea zan, janari azkarra eta osasuntxua, ze gauza ona, ez da? Bai. Balekua, balekua. Bezarka daundi bat laguna, jarraitu olako poke goxokiten, eta gugurian jarraituko demen, kosinatzen. Bueno, esan duen bezala poke hori bakizu ez dakit asiatik handatorren, edo Hawaiiatik handatorren. Hawaiira ino iritsi altzea belauntzen. Hawaiira ez, baina Pasifikuan bai. Pasifikuan bai, eh? Pasifikuan bai. Bai, bai, bai. Nola izan zan, en gurutzatu zen unori? Nola izan, batzu kanari eta juteia kabo berdetak ero, nola izan zan? Kontatu zupixka, adibili hori. Ba, bitu. Bueno, etxuen, aurren alana jarri bezitzu eta. Aldi berian, luzokerra guen mosture bai bertara gota. Bale, ados. Eta nik ingotena da, xibule eta pixka mostu. Eta arrautza hori bai, jaurak enduta. Bale, txiki-txiki hori bai. Bai, hola, laukitxotane bai, bai. Bale, ados. Ba, bitu, ja behin barku hartu zanean, eta gurasoak ikusi zutenean eranai atani oitu inginala, eta ondo eramate genula, hemen dikan, junginan, Mallorca. Mallorcara, bale. Mallorcan, ingenu... Osa, Mediterraneoa aurrena. Hori da, Mediterraneoa. Vale. Aurrena ingenuna izan zan, ba, barkua ondo ekipatu, segurtasun ba, alde danak ba, aurre araman, eta dirua gastatu esatean. Bale, gila, bale. Eta geho hor pare bat urte honginan ian, geho ja Kanariaz egin genuen salto. Zatikan Kanariaz ea, ze Kanariaz izate omen da azkenengo Espainiako uartia, enun bertatikan ja salto handia ematea jute zean, ez? Eta Kanariazen egon ginen beste bi urte, bere ze omer ginen bat, bai. Baina azkenean izan zian bi. Zeatikan, zeguk imer genuna zan, gobernuko... ba, gobernuak esaten zuen bezala edukazioa distantzia. Vale. Gugite genuna zan, dera mandereñoa da, orduan beak ematen zigun klasiak barkuan, eta urtian bai. Behin, etortze ginen honea, azterketa batitea globala ikusteko nera nahi atani, ba, mailan jarraitze genula, eta, vale. Ez? Bai. Eta hortako, ba... Horzen bat urte zen dituzten? Nera nahi azeskan bi uste dut, bai. Eta nik nikitun bost. Vale, vale. Bi iru zeskan nera nahiak, bai. Eta hortxe ja, ba, aprobatu ziguenian, ba, amak aurkeztu zuen proiektu hori, ba, nahi zigula klaseak eman barkuan ginean bizitzen daela,
esan zuten hemen gaurrea. Orduan, hor ja, pausa ondila eman genun, eta ingenuna izan zan, nik bizitzan ikusieten kompraik ondiena, barkua, goraino, elarka denue bada ba. Bueno, animalia berria, dara kompraziak. Danak. Eta ez nolako dabe gu gaina gastronomia gustatzea egula eta elikadura, zeko tipo kompra, goratze zea ze, lata asko, babarrunak, o gauza lehorrak, edo zerrekin kudeatu zenuten erosketa hori. Babitu, kontuan euki berda, barkuko neberak ez diala etxeko nebera bezala txikia dia, bai? Eta orduan itezuna da, aurrenengo aste terdian egunero saiatzea ba, berdura eta fruta jaten, segio, nebera hori ja, eski ez dizuke joako ematen, orduan ez dakazu aurremesteko berdura. Eta orduan jakeo, itezuna da, arroza, pasta, legumbriak, eta bukaera iriste hartza denian zuazen tokira, ba, trabezia luze bat eta geho, itezuna da, ba, legumbriak. Ados. Eta bazen eukaten makinitan bat edola ur gazilla urgeza bilakatzeko? Edo... Potabilizadora nahezu zan, ez da? Potabilizadora, bai. Ez, gure potabilizadora... Itxasoko urakin egozte zenituzten gauzak? Gaxi, gatuko zian, no? Bere puntuan, itxaskikiteko ala, esateko edala honena. Ba, bai, bitu, gure potabilizadora zan toldo bat, jartze genuna, eurila itezunian toldo horrek gordetze zigula direktamente ba, gure tangea ura. Vale. Orduan ite genuna zan tankeko ura aprobetsatu, eta adibidez pasta iteko garaian... Ur hori erabili. Ur erdila... Joa, ni zuri erakuste zukaldatzen, eh? Ez, itxasoko zukaldia, hori guztiz desberdina da, eh? Ez, ni area lehatza rebotxauta, egon matet, eta ni prestatu, eta guten, egun pasa, guten. Ondo. Ite genuna zan, ba, kasuelan, ur erdia itxasokua, eta beste ur erdia tankekua. Ordu ni azte zukatza, ez zerber. Ez zukatza, a ber, ez onna. Horratik, orduan bertako getaian esatean bezala proteina, ez potreina, barkatu. Potreina, nera molako esatezun. Eta bai, horrekin ite genuen basukalak. Eta zure ama nungoa da? Nera ama bakiotarra da. Bakiotarra, ni bai, ezke. Zure, igual itxasuna inbestitza getaiko bapori mozian ibiltzituta olako asento direzta gazu getai harra nahi inbestetu ez da? A ber, kontuta nuki berda baitare, getaian... Banekin. Kontuta getaian ez gala egon bizitzen. Osa, barkuan gehi orduan, bueno, nik hau, jende asko ekestaki, eh? Nik leno txikitan, etorri nintzanean, nik enun gazteleraz hemen itzaitean bezala itzaiten. Nik itzaiten un venezolanos. Karo, nola? Ze han ezitu nintzen orduan nere hizkuntza zan, edo venezolanua, edo euskera. Karo. Orduan, gorringuare bai jartzei hor. Osa, no, barrunatzen frijoles jatezen ditu orduan orduan. Frijoles. Bai, bai, eh? Bai. Gorringua jartzei hor. Gorringuare bai, txikitu eta berta bota dena, bai. Eta hoiz, eta Atlantikoa gurutzatu genuen, eta Sudameriketan da Karibe inguruan egongea ba, bost urtez bizitzen. Ba, aurreatzea, uartetik uartea, de todo egiten egia zan. Eta hori adibidez, 10 urte pasa zenituzten, nola izan zan buelta, derra? Han egon zinaten, Kariben esan dezu, zenbat denbora gehiago Kariben egon zinaten? Claro. Bi urte kanen ezen ibili, gurutzatu, zenbat egunetan gurutzatu zenuten? Gurutzatu genuen, 14 egunetan, 12, bai, ondo, korai. Ondo, ez da, zeatik gano gehi inguru emaz emezortzi izatea, ez da? Ez que trampain genuen. Trampain zenuten? Trampain genuen. A ber, konta hori. Kontatzen zut. kontua, a ber, gurasoak ikusi zuten, nera nahi azeskala, 2 urte, nik gozei, orduan, ez zuten, ez dare, behaien aurrenengo navigazio luzia zan, da gaina umeekin, ez zuten nahi, ba, kriston navigazio hain, ez? Orduan, intien una zan, Kanariasetik, Kabo Berdea jetxi, ordean mostu itezu, trabezia, zati handi bat, eta orduan Kabo Berdetik, Fernando de Noroñara, dala... Hori Brasil da, ez da? Brasil puntan, natal. Puntan, bai. Bale, ba, punta horta, bai, ja, murriztu itapiat, eta suerte duki genuen, alizioak harrapatu zigula. Eta hori inbiar da, ez da zure aitak kontuan, zure guraso kontuan, eukiko zuene, bai, ez da, normalen alizioak injute area, ez dela kontra gutezea, ez da? Bai, bai, hori da. Orduan horretik amaitaren murriztu intzan pila bat. Ados. Bueno, trampatxua. Bueno, hau, ia dana da Kabo Bertan, eh? Ingo deuna da, betu, limoia bota, raiatuta, azala botako jozu, erditinga moztu, eta baita ere botako jozu txorrota txiki bat, eta hoi anastu ingozu, eta marinatzen geldituko da. Bale, azala guztian anastu botatzea? Bai, desente, hori bai, inberzu, pixka raiatu eta jiratu, raiatu eta jiratu, eta hola txuila ez da juten, bakarrikan hori jan nahi dugu, bale? Oso ondo. Bale, bale, nik hau ege moztuko itukio tostatzen jartzeko, eta bago aztxire itxarrega. Bueno, eta bidai hori, orduan, iritsi zinaten, marka errentzen duten ez da, malago, han zenba demora ontzinaten. Bale, han egon ginen, Brasilean egon ginen, ba, 6 bat hilabete gutxi gora bera. Bai.
Eta bertan egon ginean Praia da Pipa, Antibaudo Zulo, no, iparraldian. Horitak egon ginean ja gero Antilleta. Antilletan egon ginean beste, bueno, Antilla dia uarte batzuk. Vale. Juten dela, ba, Venezuelatikan, ia, ba, estatu batu arte, ola, fila bat, uartena, ez? Hor bertan, adibidez, bitu, kotillo bezala. Bai. Bertan, Piratas del Caribeko estenak eienak. Han grabatu izan dira. Hori da. Vale, vale. Eta bertan egon ginean, ba, beste hilabete batzuk, eta gero, euki genuen sorpresatxua, eta gure barkuko motorra zan kotxe bateko motorra. Orduan, salitria eta dan etxun aguanta. Baina zertan, Ferrari batena o txinkutxento batena? Ez Ford bat izango zanu. Erreunte batena, hola, bale, bale. Ez dakit, zer eta hoi zenek apainatu zun? Eraitak. Aitak? Bai, nera aitak. Aguanta zun, eta nahiko motorro nazan, baina azkenian motorro egizu de salitriako inda. Eta etzun aguantatu, orduan Venezuela, neon berri izan genuen bi urtez gehatuta, ba, obra guztia iteko eta jana, eta orduan... Motor berriak jarri zen nioten? Bai, ja, itxasokoa, itxasokoa. Ah, bale, bale. Ikasi genuen, ikasi genuen. Itxasoko motorra jarri genion, eta bertan, ba, bi urtez neon berri izan genunez, ba, geldirik, barkua hio zuten, obra zizian, eta aprobetsatu genuen guk, ba, motxila hartu, eta iteko Amazonaz ibai osua, Peru eta Bolivia. Ze, ona. Bai. Eta, ba, bertan, joe, kiston esperientziak. Eukituten, sinceramente, eukituten esperientzi politenak. Ze, bertan, kontatu baten bat, hola, guri ideia bat iteko. Ba, bito, nere ustez politena eta bihotzian daramatena, da, onginala Kuzko inguruan Perun okongate izeneko herri batian. Bai. Eta herri hori zeon jesuita batzuk eramate zuten. Eta nola esatea orfanato? Taki, zehazki, baina umezurtze txe, bai, horlako zeo zentzun izan dut, bai. Ba, umezurtze txe batean egon ginen, bai. Eta bertan nola nerama ingleseko andereñoa dan, bai. Ba, eskaini ziguten inglesa eta pixka primariako klaseak emateaz truke, ba, bertan lotan neotia. Eta bertan egon ginen, iru hilabete, umezurtze txe hortan, eta nere ustez izan da, ume bat entzat, ikasteko da on eskola ikonena. Zeona, bai. Porque gauzako horrak ikusiko zian bertan, ez da? Asko, bai. Eta esaten dena, nik hemen askotan esaten dut, batzutan hemen esaten dut, gau, ez dakit, bai hori moztu, sartu beren zuku pixkatola, eta listuak hau, naztu eta listo. Ados. Bertara. Beti esaten dut, azkenian bidaiatziak, ikustiak beste lekutan zen da hor, gehien bat, hirugarren mundua dian lekutan, eta ibiltzezea, eta askotan, askoz gehiago baloratzen zuen hemen zer dakaun da nola bizigean da... Ba, guztien da nesberdintasuna, zuk hemen pantalla baten bitartez ikustezula. Taz, han ikusten dezu... Sentitutezu. Bai, sentitutezu eta dana bizitezu dan bezala. Asi que, bai, hor asko ikasi genuen, da hoi da, babitu, anekdota polita bat dakauna bertan egon ginenekua. Ondo. Bueno, Izar, hemen ia dana bideratuta dakau, eh? Ondo. Betu, tostadatxua prestatzen nahi naiz. Bale. Eda mamiak egozita dazkau... Horire, guain buelta bat emango jo eta horretu txiko dugu bosta mar minutu marinatzen, eta gero inberdeua linitua, eta maionesa. Eta bitartian jungo geha, beste reportai bat ikustea. Perfecto. Kobika deitzea, eta ikusiko zu ze sandwich berezi prestatu guen. Mundiala. Haupa, kaixo guztioi, Inigo naiz, hemen gauz, Kobika jatetxean, Durango, eta gaur prestatuko dizuet gure pintxo txapelduna. Hemen gauz ja gure sandwich bravo iteko prest, eta hemen deko gozaiak, patatak egozita, eta saltza brava. Bi parte deko pintxo hau, eta lehenengo partea da, barruko partea ingo gu, da patatak egozita zatituko gu, eta saltza bravarekin naztuko gu. Pintxo honekin, Valentziako txapelketa bat dau, internazional esaten da. Eta esaten da, bueno, patata brabena, ba, txapelketa nagusien, azta. Eta gu normalia zu egiten patata braba, baina, bueno, txapelketa, bai, gustatzen zaigu pio bat hori kompetizioa, eta horregaitik pentsatu genuen, ba, sari horretara orkestea. Azkenien, ba, pintxo honekin, ba, elortu genuen, ba, sari hori estetiko, ezta? Ze gure asmoa izan zen hori, ezta? Bi sari dauz, innovazioa edo estetikoa, eta gu joan ginen ba, horren baten bila, ezta? Eta azkenean ba, posiz elordu ginen estetikoa. Pintxo nire ideia, gu iten dugu pintxoak ba, ba jateko eskuekin, ezta? Eta patata brabak eskuekin jateko, ba, normalen ez dira izaten. Ezaten da, behar duzu sardezka bat, eko jara bat, eo zer. Eta idei horrekin, bazik ginen, ba, bueltak emoten, ezta?
eta azkenien amaitu genuen, bale, sandwich hori modu hori egiten, ez da. Sandwich bravo hau azkenien da trampantojo bat, ez da, guiten dugu trampantojoak jatetxean, adibidez dekogu bebai Green Bilbao, ze Green Bilbao da Bilboko baldosa hori ikusten duguna beti kaletik, egiten dugu formato pintxo eta bebai, ez da. Jentari asko gustatzen zaio eta gero da, hori da gure nortasuna, ez da, guiten dugu lan era horretan, ez da. Eta, bueno, orain ja, naztuko brabarekin, ez da? Hau da, braba tradizionala, da, kipula, kindila kaiena, pimentoia, eta tomate gorria likuatuta. Dugu ja, patatak ja, brabarekin naztuta, sartuko guen molde honetan, eta gero sartuko gu hau, hotxgailuan, hotxitzeko, gero zatitzeko irukietan. Barruko partea, hotxgailuan dagoen bitartean, ba, ingo dugu kanpoko partea, ezta? Eta, bai, erabiliko dugu patata egositak, ingo duguna da puskatu, pasta batein hemen, pasta fina bat, eta gero zatituko golan irukietan. Jatetxean hasi ginen hemen, ba, 2000an, dara magoia 23 urte, eta lehenengotan ez ginen hasi txapelketan. Hasi ginen txapelketan hori pintxoekin, ba, ez dakit, 2008an, edo dara magoia denbora ja, eta bueno, aparte hartzen dugu ba hori, Euskadiko txapelketan, Espainiako txapelketan eta Bizkaiko txapelketan ere. Eta gero batzuetan ba beste txapelketan bereziak, ez da adibidez batata brabaen txapelketa ere, baina normalean bakarrik Bizkaia, Espainia eta Euskadiko txapelketan. Aurten ere irabazi dugu Bizkaian Mr. Rabbitekin, untxiren gizo batekin. Eta gero Espainia bebai lortu sari batzuk eta Euskadi bebai eta bueno, daramago asko urte eta bueno, azkenien ba lortu sari batzuk bai. Bueno, baina dekogu ja formak eginda eta orain egingo duguna da labera sartu. Eta gero labera sartu ondoren ja egingo duguna da frijitu, krujiente krujiente geratzeko. Baina otxituta dau, forma hartu dau eta bakarrik geratzen da ja zatitu irukietan. Hemen dekogu beste kanpoko partea bebai frijituta ja, hasi que ja bakarrik geratzen da pintxoa montatzea. Bueno, eta gero bukatzeko ba ja azken puntuak imiko ba pizkat saltza brava, pizkat lodituta eta maonesa berezi bat, zera maonesa pikantea egiten duguno ba saltza sarrisonekin egiten da Durangon, lagun batzuek egiten dute eta bueno, da saltza pikante bat ondo joaten da bravarekin, ezta? Eta gero ja maitzeko ba loretxu batzuk, berakatsako loreak, zapore asko daukate eta gainera polita geratzen da. Bueno, ba, ezagutu zu ja gure sandwich bravo, hemen, komika gatetxean Durango, eta badakizu Joseba, ne baduzu etorri eta dastatu gure pintxo, hemen gau, zure zain, bale? Eskerrik asko, agur! Inigo, artista gutzaiz, ai, ama, zenbat moitzeken, nire burbuina zenbat moitzen dian, egia esan, Olako patata brava batzuk iteko sandwichan, egia esan, ez dakit nola atea zaizun hori burutik, baina egia esan zei txura eta dastatzeko gogokin gelditu naiz. Hona etorri zan nien ebai, onda beha gurekin hemen, artista utza, zorion nagaina, hainbeste sari irabazte dituzu, egia esan, intzitun pintxito batzuk, ai ama, ez aldu nahun, jun dastatzea, dana hona itegu eta. Bezarka da hondi bat, agurian jarraituko du. Hemen indeuna da, ondo tostatu eta prez dazkau, gero jartzeko tartarra barrun. Baina lehendabizi maionesa pixka gota behar dugu. Eta maionesa prestatuko zu. Ados? Vale. Maionesa. Itxasontzin ditu daltzan maionesa. Bai? Bai, Bai, egia esan bai. Oh, balantzakin. Balantzakin, Ez zan mosten? Ez? Batzutan bai. Batzutan bai, Ai, ama. Bai. Bueno, ingo deuna da. Arrautza bota. Vale. Ingo zuna da, ospinan ordez, limoi zukua botako jozu. Gatza pixkat, eta horrekin maionesa normal ingo zu. Eta ondoren, botako izkiozu, namu arraian arrautzak. Bota, naztu, eta goiarak apare bat honak, honea botako ditugu. Eta gero, bai botako jo ja pikantia, pintxiton gainean jartzeko, bale? Bale, ados. Venga, ekin ingo dio, eta nik ingo eten adabitatian, ospin olio bat botatzeko edamamei. Hortako hartuko eta hemen ontzitxo bat, una ez pixkanak atena botatzen, eta naztu bakarri. Limoia guain botatze jot, markatu. Bai, bota jozu, bai. Limoia gatza guain bota, eta geho, bota jozu behitu ingo dugu. Oliba pixkatekin eta gainuntzeko ekiloria, bila gotako izkio. Vale. Oliba pixka gotako izut, bale, zapore emateko, eta ekiloria, ba, zapore gehiagi ez eukitzeko. Bueno, eta itxasuan, bakigu itxasua ez dela gizakien lekua, komedia tarten,
Bai, baino ez. Hor, errespeto asko kibertaio. Errespeto asko, bildurrak pasako zinitun, ez da? Baitare. Momentu gogorrak, momentu txarrak. Bai, bai. Azkenian errespeto asko kiberda itxasuai, hor zaudenian, ez tezuiten, ama, etorri bila. Ez, ezin da. Lagun, hemen gelditu nahiz tirata. Ez, hor beste prestatuta, hon bihertzea, eta esan desu mesela itxasontzia ondo ezautu biherdezu, eta ez dakit eukituzu nola itxasaldi gogorrak, edo babitu. Suston batura sartzea belauntzin barroa. Batzuk, bai, oza, desente eukitugu, baina kontako izut bat, jende, bueno, pertsona asko ikustu duena dela barko batian, ez? Baina etzan izan barko bertan, nene hon fondeatuta, eta bai. Nire anaia, juntzan ba, beste batekin arrantzaitea, ze Polinesian egon nahi zuen txe, otxailan egon itzan, Pasifikoa gurutatzen nera nahi akin batea. Ze, ona. Eta Polinesian ginala, ba, bertan daude uarte asko, ba, diala oso desertikoak ez, ez da, oden daik ez ezer. Eta arrantza hoin bertzan, nera nahi juntzan arrantzaitea, eta bertako Polinesiako uarteak ez dia uarteak, dia atoloiak. Baina zertan atoloi bat? Ez, saski. Babitu, dia, sumenditako aho bat bezala, bai? Baina uartea da, ba... Bastarra. Hori da. Kresta, justo esatean bai, bezala, ez da? Bai, hori da, hori da. Eta barruan dau, ura. Ze pasatzea, Maria Iota jetxiten danian, bokana txiki batetikan urmasa asko juten dala. Eta justo nera nahi ara juntzan, arrantza. Bai, gure arrantzak horri biliko dia. Hori da, eta... bizi gehi hor da olako. Eta ara juntzan, eta korronte batek harrapatu, tanik hauenekin. Eta hurrengoako gaina zuri surfa gustatzen zula, kontu zibili olako tokitan, korrontiak ez zion horrela eraman, beraka eraman zion, 15 metro. Eta ia ito intzan, eta susto galanta pasaren hori. Bai. Jope. Bai, bestea ospitala eraman zuten, ba, gatza eta biriketatik entzeko, eta hori izan da, oain arte eukieten, aurtengo, ba, susto... Susto handiena. Uf, bai. Vale. Bai, igual eno txikilla sinena inkostiente o sinan. Bai, gura osoazan den atzatik, baina oain ez. Gura osoazan den bere historik eukiko zituen da, baina igual etzizuen bai. Beste kontatuko, ez da? Exactamente. Aia, ma. Egia esan ezke itxasuan, bai, eta arroketa juten diana garrantza, eta batzutan ez dia voltatzen. Osea, itxasuan kontu zibili behar da, beti buru belarri, eta beti norbaiten bada beti arrantzalek asko izatea jungo naiz da inorre ez esan gabe eta jungo naiz da izkutuen da beti norbaitekin launen batekin jakin da hor zurenia bakarrik onboa zen hola una bakarrik uff no? Bai de hecho nera nahi atea lizantzun eta bestia atea gintzun bai oso momentu uff bai. Nien egon bertan baina ikusitan nola kontauzin izututa. Gobe zeon, egia zan, bai. Horatikan, korrontiakin kontuz. Oso kontuz. Bueno, eta gero, bagoaz pixkat, esan bezuna katamaran baten egon zehala lanian da, bueno, praktiketan. Hori da. Nola izan da esperientzia hori? Babitu, uste nuna baino asko zerrexo, ze azkenian, ni ohituta nao barko batean bizitzeaz eta gana ez. Okerren eraman detena da, azkenian, abuztu erdialdean etortzen ziala, Masak eta azkenian ginen bi marinel, ba, 100 turista kontrolatzeko. Yeah. Orduan hori zan nik uste zailena, ez? Porque bertan ebai taberna bat dao, dantza, musika, alkola, eta, bueno, alde hori kenduta, ba, pixkatana festa zala eta festa bat itxaso gainean, beste dana oso polita eta gainean donosti. Batuk dan aldean zizarango zuen, ziklana, bera, festa honen, no? Baina hori, eh? Oh, ez. Arri festa lehen gogoritza, ba, bai, baina ez zan kasua. Ja, zaude laneako. Eta petardo hiek aguantatzen gainea, ez da? Bai, pixka bai. Baina, bueno, ondo. Lan erresa. Oso erresa. Bueno, hoi uste listo da kasula. Botako jozu guain arrautzak. Epa, botako izkiozu guain izokinan arrautzak bertara, goiarak inaztu, eta botako zu erdila honea. Eta beste erdilai honen goiarak apare bat botako izkiozu. Ados, vale? Perfecto. Eta kitondo esplikatu nahi zen. Bai, uste vale. Baet. Ikusi zu hemen, eh? Binagretago behitu zeitzura hartzen nahi dan, eh? Behitu nola vale. Behitu zaigun. Kremoso. Kremosito, gero, edaman mehoiei gaineti botatzeko. Zaiunaka, eh? Bai, hau da zesan molitua. Erabili izan dezu? Bai. Behitu zaiunaka. Boa. Earra, eh? Bai. Bueno, hau listo dakau, falta zaiguna da sesamo hasiak botatzia, vale? Eta hau gero, edamamei gainetik amotako dio. Betu zazu ez, ospin olio earra momentu baten induna. Vale, listo, bagoaz, laizter montaiak prestatzea. Hau ingoetena da, bol baten bota, dena nastutzeko.
Eta udaberrian ibilizia esan duzu Pacifico, ni, bueno, historia uko pasa zaizula. Zen bai. Bademore ibilizia, no? Zertan ibilizate ze aski? Babitu, gu, leheno aipatu izuten bezala, Venezuelan euki genuen arazo bat motorrakin, ez da? Bai. Eta bertan gertatu izan zana zan, ezagutu genula gizon bat, ba, navegatzen zeona, eta gizon honek lagunin ginen, eta barkua galdu intzun. Arrezife baten kontra josan, eta galdu intzun. Orduan, egontzan... Galdu ez dakin unda, no? Galdu puzkatuta, lertuta. Galdu de onduan jojuntzana eta ez zula aurkitu. Itxasua gandula, bai. Bai, galdu intzun. Eta orduan, ba, joe, harremanetan egon ginen, eta herri dana, eta geho beste barko bat lortu zuen. Eta urtian poderioz, ba, joe, harremana hor estutzen juntzan, egon ginen ba, urtetan da urtetan hitzeiten, eta beak esan zuen bitu. Barko bat erosiet, San Jesukristoko barkua ezintzula eta beha bakarrekan erabili. Behar zaituztet hemen. Eta daiet, Pacifica gurutzatu eta mesedez lagundu. Eta san genuen, joe, ba aurrea, kiston esperientzia. Barkatu, hau botatzea? Bai, bota. Eta arrotzat dana botako izio, bitu. Dana botako izio. Ah, bitu. Hor pixkat, hemen dana. Guain, vale. Hor bota erdila gutxi gara bera. Bale, ados. Erdila, dena naztuko deu. Bale. Eta ni pintxito egiten jarriko nahi. Asanda. Bale, bota horrea. Eta guain horrei, botako jozu. Hemen, dakaun... Osua? Erdila. Pikante, oso pikante sali altzea. Ni bai. Bai. Bardi baino pixka gehiago. Dana gehiago izango, vale. Hau naztuko, deu. Vale. Eta ni pintxito montatzen hasiko naiz. Kontau, nola ez tekin moztu zuten? Eta orduan, bai, ingenuna izan zan, ba, lagunai esan babitu basurekin jutegia, tariana. Eta orduan, beak naizuna zan, Panamatikan, bai. Iritsi, ba, ia, Zelanda Berrira arte. Vale. Eta, ba, hor txegunian, Panama hartu genuen buelua zuzenian, Panaman barkoa pasa genuen Karibe aldetikan Pacifico aldea. Bai. Eta, ba, hola, xaz izan aventura. Deuna da, Panama Galapagos, Galapagos Polinesia, eta hori, ba, ilalau hilabetez. Zea, ona, ez da, ze puntazo, ona. Bai, kizan esperientzia egia zan. Gorra izan da, ze konbibentziare bai, ba, bueno, zaildu intzan, azkenian, ez da berdina zure lagun batekin egon, ba, pintxo batzuk hartzen edo berekin eta hor, bizitza, ez? Eta esateten ba, gauza bezala, hor gran hermano bat sortzea, ez da, eta bizitza, eta une oro, eta goz gauta. Eta gran hermano bat, itxaso erdian. Eta etzan Atlantikoa bezala izan ama bostegun, horri jaila bete honginan itxaso zabalian. Ura. Aina buena. Baina ondo, ez da? Eta beste esperientzia motxila gainen, eta bai, aurrera, ez da? Bai. Ondo. Bai, bueno, bai. Lehen hemen esan dut, montatuko nitula, pintxituak, hola, jarrita. Baina ikusi otor, inigoi, inditula sandwichak, da berotu inaiz. Berotu inaiz, da sandwichak, prestatu ditu nike bai. Ondo. Bueno, hori bai. Listo dakau, ez da? Bai. Aure, ondo nazkuta, bai. Pikantiaki. Bikain, ezin jo, bagoaz aurraka. Ematia zu baimena pixka probatzeko? Noski. Probatuta gero ez basu sartzen berri goiara barruan. Ah, bitu ze txukuna. Ostras, zona dao, Oso hona dao. Ostras, bai. Pikantia. Ai, esan. Baina hona dao, Bai, Bueno, ingo jasuna da lagundu. Beitu, edamame batzuk hemen jartzen. Vale. Eta nik ingo jotena da honekin. Bokaitu hauei, gainien jarriko joet, pixka pikantia. Vale, perfecto. Bat, bi, iru, eta lau. Orduan, guain, goiaratxo batekin jarriko joet pikante pixkat, eta bagoaz. Bueno, eta urrengo bideaia, zeo zeba dalekazu eskuartia, no zeze zedakazu antolatuta. Ba, bitu, oaingoz, prinsipioz, nahitu praktika bukatu, bengoz. Bai. Eta praktika bukatutakeo, ba, lanean hasi albada atunero batian. Vale. Eta ze, atunero handi baten hola indiko, pazifikon da hola? Ba, egia esan bitu, hain naiz pixkat informatzen zen, ere osaba indikoan eta pazifikoan eta atlantikoan ibili da. Bai. Eta danak gomendatzen diate, oantxe bertan atlantikora jutia. Vale. Así que, principios Atlantikoan, ba, indikoa tokatzen zait indikoa eta bestela pasifikoa. Ba, dakina ikasoin, da probatu, ta gero aldatu berba da, gero beti dago denbora aldatzeko. Hori da, indikoa azkenengo plana izango zan, bertan mapirate guadalako, baina bestela, hortxe. Ondo, ba, beitu, ze bokaditu inditugun izokinan tartarrakin, ze edamame alinatuak, eta hemen dazkau, bai bata, eta bai bestia. Eta zu, ba, jarraitu goxatzen, jarraitu motxila hori betetzen, gero eta gehiago balin bakizu, gehiago balioko zu, eta guri arraia garri freskua, aldandana. Ados. Bale, bota bostekua, placer bat izar, eta launak, bi harreku hemen izango gea, beti bezala, errezeta berrin batekin, dagoen biatu berri batekin. Agur lagunak.